Milaka eta milaka pertsonaren mezua ozen entzunda Gernikara isilean iritsi diren arren. Migratzaile eta errefuxiatuei ongi etorriak direla esan nahi diete. Eta bide batez, Euskal Herria babes herria eta nahi dugula giza eskubideak defendatzea. Martxaren buruan errefuxiatuak Gernikako kuadroko malkoekin euren herria behartuta uzteak ekartzen duen minaren ikur. Dejé detrás de mí a mi mujer y hija, que tenía entonces 1 año, en Alepo, la ciudad mártir. Eurentzat Euskal Herria babes herria izan dadin eskatu dute 15.000 pertsonak 77 udalerritatik oinez etorri dira horretarako. Orain 80 urte Gernikarrek kontra eragin behar izan zuten, bombardatzen ari ziren euren herria utzi. Pilarrek Frantziara ihes egin behar izan zuen. Eta inon esan zigun, ongi etorriak izan zaitezte. Orain arte, Euskadin errefuxiatuen alde egin den kontzentraziorik handiena izan da. Buenas tardes, señoras y señoras.